Bueno, pues ya está, magaude hasteko prest. Zuk dena daukazu, behar duzun guztia? Bai? Vale, pues nola lagunduko digu zu klaketa egiten zen? Normalan gonbidatuekin klaketa egiten dugu? Nik ezin etxalo egin. Etxalo ez, baina beste zerbait egin dezakegu ez? Bai, zein godeu. Ezakit, bat bi hiru eta ja, batera esan. Venga ba, Bai. bat, Bi eta hiru, ja! Jaso solasean, Euskal Erreferenteen podcasta. Hori izan da gure gaurko klaketa. Vale, ez polita. Originala, bez? Beste klaketa bat? Ez que ni oso originala naiz. Hombre, zara pertsona bitxia, desde luego, Telmo, Irureta Goiena dugu gurekin. Ez, Goiena ez. Goiena ez? Nola esetz? Irureta. Claro, Irureta. Hombre, Irureta. Goiena ez deu nahi. Badakizu gertatu zaidan podcasta prestatzen. Telmo Irureta Goiena badugu ikasle bat, Irureta Goiena bizena duena, eta beti buruan Telmo Irureta Goiena. Eta Telmo Irureta... Gaina Telmo izena du. Ez, Telmo ez. Vale. Alaia. Baina, Vale. gertatu zait, badakizu. Azkenean, izenburuekin konfunditzen zara, eta daukazu sartuta, eta ez bakarrik, zenikin gertatzen zitzaidan ere, badaukat, beste abizen bat, Donostiarra gainera, ez nez gogoratuko hori nola zen, nuen jokalari bat kontra jokatzen nuen ere Donostiarra, eta zukan abizena bi letra aldatuta beste ikasle batekin, eta beti ikaslari aldrebes deitzen nion. En fin, bueno, hasiko gara, ez? Bai. Telmo Irureta, ongitorria gurera. Ezkerrik asko. Zer modu zaude? Ondo, pozik. Ondo? Bai. Bidaia ongi? Bai, oso ondo. Oso ondo, posten naiz. Gure gaurko gonbidatua Telmo Irureta da, eta aktorea, eta bueno, showman bat, ez? Bueno. Esan dezakegu. Bai, esan daiteke. Magisteritzan diplomatua, Bai. ezta? Pedagogian ere, Pedagogian lizentziatua. lizentziatua. Zer gehiago daukago, aktore lanetan ere aritzen zarena, eta Goya baten irabazlea. Bai da. Goya baten irabazlea, osea, 2023an. 2000, osea, orain dela gutxi. Bai. Ze ongi. Bai. Nola iristen gara magisteritzatik Goya bat irabaztera? Bai, ez dakiko. Niri ez diate Goya bat emango, eta nik ere irakasle izateko ikasi dut. Edo bai, ez dakiko. Si se les va la Goya, igual bai, ez? Bai. Bizitza bueltazko ematen ditu. Nola bukatzen duzu? Hasi nintzen magisteritzan, bueno, berez nikenekin ze ikasketa, da guztan zitzaidan inglesa. Oan inglesakin bi aukera zeuden. Magisterio de inglés edo filologia. We can do in English if you want. Okay. Okay, of course. Next time. Next time. Now in Basque. Yes. Okay. Eta egia da, filologia etzeon Donostin. Oan, bueno, magisteritzakin probatuko dugu. Magisterio de inglés, la gente. ¿Te gustan los niños? Y yo, no, en inglés. Me gusta el inglés, baina gero magisteritzarekin nun, gero ja pedagogia bazekan lotura bat, ez? Engantzatu zinen, ez? Nolabait horretara. Magisteritzan asko ikasi nun, da oso ondo pasatu nun, orduan, oso zoriontsu izan nintzen magisteritza ikasten nun bitartean. Ze ongi. Gero pedagogia izan zen, pixkat ikasketa horiek kompletatzeko edo beste zerbait eukitzeko. Donostin ikasi zenuen, baina bere Suizatez Zumaiarra zara. Bai. Han hasi zara, han begin duzu bizitza osoa. Bai. Eta pedagogian enintzen hain guztua egon, ez zitzen hainbeste gustatu, eta orduan ja hori bukatutakoan, tokatzen da zerbait gustoko egitea. Da matrikulatu nintzen antzaki eskolan, bale, hemen hobeto nago. Hau da nire lekua, ez? Topatu dut nire bokazioa. Edo igual ez da lekua, baina nire guztua nago. Oso ongi. Joe, eta, baina, honen guztiaren aurretik ez, zuk eskola garaia bizi izan zenuen, eta hau, bueno, zuk duzun egoera personal berezi honek, kasi, esango dugu ez jaiotzetik, baina 2 urte zenituenetik, ez? Bai. Daukazu. 2 urtekin izan dako entzefalitis baten ondorioz, honek eragin dit gauneko paralizia. Eta gauneko paraliziak indit, fizikoki baldintzatu. Claro. Baina igual afektatu dio psikikoki, o igual minusbalia daka bai
fizikoa edo mentala, edo biak. Edo dago jendea gauneko paliza daukana, da ezin du hitz egin. Oan da, segun gauneko ze lekutan eragiten dizun, ez berdinak danak munduan. Sex berdinak gara, ez? Sex berdinak. Hori da, geritzen gotu gorri buruz. Eta hilzorian egon zinen. Bai. 2 urterekin. Bai, oso gaizki. Hospitalean ere etzekitenik zer neukan. Oan, ez berdinak egiten. Dagoan ikan biziri nago. Beraz, 2 urte betetze dituz orain? Ez, guain 36 bete ditut, baina udan beteko ditut 34. Hori da, 2 urte betetze gara dituzu, ez? Urtarriaren 8 eta... Bai, 2 urte betetze, hori bai. Uztailaren 30. Uratuet 2 beteko ditutela. 2 gutxiago beteko dituzu, kurioso. Hori bai. Zen nola, izan zen, bigarren goaliz jaiotzean, hori, ospazanet bigarren urte betetzea. Primeran, jo, Bi telmo daudelako. Telmo, jaiozan telmo hori, minusbalia gabeko telmo, eta beste telmo ondorengoa. Baduzu oroitzapeni garai horretakoa? Ez. Ez daukat. Kontatu diatena. Claro. Iritsi zinen ibiltzera garai horretan? Bai. Eta gero ere bai, Bai. Ni minusbalia eta gero ibiltzen nintzen. Bai, Osa, kojoka, baina ibiltzeko gai nintzen. Dago pixkanaka minusbalia gehiago, haundiago zen junda. Osea, nolabait okerrera joaten da urteekin. Bai. Nire kasuan bai. Eta, karo, familiarentzat hau, kriston xoka da, ez? Batean, ez? Baduzu hor bat sanoa, eta egun batetik bestera, topatzen zara egoera batekin, ez duzuna jaiotzetik ezagutu, nolabait? Ez. Gestio hori nola gertatzen da etxean? Poliki egokitzen junbatzea, eta ezagutzen, ere bai. Ere bai, ezan bapateko etzea pasatzen minusbalia ez eukitzetik guk pilauki baten egotea. Oban, pixkanaka ikusten da postura ezberdinak, edo hankagaski apoiatzen dezula, edo oreka mantentzeko zailtasuna dituzula. Bai, ez dela istripu bat eta uzten zaituena egun batetik bestera... Edo ez dezula hain ondo ahozkatzen. Pixkanaka ikusten dezun evoluzio bat, da horrekin bizitzen ikasten dezu. Ke remedio, ez? Zer remedio. Bai, da pentsatzen dezu, okeago izan zitekeen. Claro. Eta eskolan moldatzen zinen ongi? Bai, nik eskolan neukan badana bezala irakaslea, da aparte pertsona bat niretzako. Laguntzaia neukan. Horra dauzka bentajak eta bai desabantaia batzuk ere bai. Adibidez, azterketak eta momentuan nik ezin nuen txuletarik egin. Arrapaz izizutelako? Claro, nirekan beti nobait vigilatzen. Eta nire interesatzen zaizkit bereziki gorputz hezkuntzako klaseak nola planteatzen zizkizuten zen. Ni badakizu horretan lizentziatu naizela eta egokitzapen hori nola egiten zizuten zen. Askotan gertatzen da ez, gaitasun fisiko urritasun bat duen persona batekin, berdin zait itxua, gorra den, edo gurpilorkian dagoen, berdin zait, askotan tendentzia da, pues ez egin ariketa eta listo ez. Eta nola egiten aldaketa hori, nola egokitzen zaizkizu edukiak, nola egokitzen zaizkizuten aurrera egiteko. Edo zeuden exento. Ez, garai ezberdinak ondia. Garai baten egiten un gimnasia, zoinketa, bestiak egiten... Zer esan du? Zer esan du? Esan du gimnasia? Gaizki. Gorputz hezkuntza. Hori da esatea bezala... La zoinketa? Gauza, bera. Zoinketa... Gaizki. Bai. Gorputz hezkuntza esaten. Bale, bakatu. Ez da ikasteko. Abiez, aurreskoletan esaten da, ez da esaten guarderia, esaten da, ez? Aurtzaindegia ez da esaten da, ez da, aurrak zaintzeko lekoa da, edo fisioterapeuta eta masajista, ez? Pues da, pixkat, kontzeptu bera. Gimnasia da kirol bat, jakiteko. Gimnasia da kirol bat, eta kirol horren barruan daude modalitate desberdinak. Vale. Orduan, karo, esaten baduzu gimnasia, esatea bezala saskibaloia, edo esatea bezala... Vale. Venga, a la cama no tiras sin aprender algo más. Eskerrik asko. Gorputz hezkuntza. Osongi. Gorputz hezkuntzan egon zan garai bat enik egiten nula ariketak, edo
ariketa jolazak edo zen gauza beste bezala egin albali manun, banik egiten nun. Dago egin ezin ditunak, egokitzen zian nire moura. Eta hori, alnun bezala egiten irakasleak baloratzen zuen nire jarrera edo alegina eta hori. Eta behanduago DBH-en ja azkenengo urtetan ja erabaki zuten gorputz hezkuntza nik aprobetxatu klase ordu horiek nire bezala batzuk egiteko. Oan bai, kanpo galitu nintzen. Vale, eta hor fisioarekin edo dena delakoa, ez? Ez. Etxeko lanak egiteko. Aha, begira. Bueno. Oza, matematikak. Ikasgai bat gutxiago zenuen eta listo. Osongi. Baina adibidez, mantendu gala izan duzu nola bait moduren batean harremana jardura fisikoarekin? Bai. Oza, ni fizioa juden nintzen, Leheno, txikitan egunera juden nintzen errehabilitazioa egitea, fizioterapeutaren gana zarautzea. Eta hori izan eskolatik aparte. Oan nire gorputz hezkuntza ebai pixkat hori izan zen. Eskolatik kanpo. Noski. Eta ze aholku emango zeniokezuk, kasu honetan garun paralisia duen pertsona baten ondoan dagoen ikaskideari, ez? Esan nahi dut, baitugu kasuak ikastolan, eta zaila da askotan, eta ez bakarrik ikaskideri, baita garun paralisia duen norbaiten familiari, ez? Igual, orain dela gutxi, topatu da egoera horrekin, ze aholko eman aldizkiozu etorkizunera begira, bai hoiei, baita ikaskidei ere nola lagunduz dezakete persona hori, ez? Ikaskidei esango nieke, ez baztertzeko, polita da bestengandik ikastea. Danik, beti elkarizketan edo beti galetzen di, ohitzaldi bat eman detenean, galetzen diate, nolait burina sufritu dezu, nik ez duk. Zergatik ni bai eta ez? Nahi, ezke burina ez daka zentzuiko duan, edozein motibo, edozein agarroi izan daiteke. Nire sudurrandiak adibidez izan daiteke bullying motibo. Edo betojekoak, edo lodia zaudelako, edo apatua dakazuelako hauan. Nahi, zote hona aukietotan, da nahi, gelakide guztiekin ondo eraman naiz. Eta polita da, kuriosoa da, gelan beti egoten dira talde txoak, no? Hauekin ondo, beste hauekin ezain ondo, ni danan laguna nintzen. Telmo, oso persona erreza zara ni, zurekin etorri kotxean, eta egia da, far batzu bota ditugula, eta oso erreza dela zurekin egotea. Eskerrik asko. Hori horrela da. Ni nire geren doaztua, maitatua sentitzen nintzen da, orduan, hori oso eskertua nago. Eta orduan, nik esango nieke, hori, bizitzeko. Ez errespetuz da... persona normal bat bezala tratatzeko, ez? Beste bati bezala tratatzeko. Hori politena. Eta guraso hoiei, ez? Garun paralisia duen persona baten guraso hoiei jasotzen dute berria, ez? Eta, ostras, nola ze aholku laguntza eman edo, zakit, hitz botako zenizkioke? Bururatzen zaizu. Zer gustatuko litzake zure? Ikasi, aguantatu, jodiu. Jodiu, eta tokau. Es lo que hay, no? Animo. Animo eta... Ez da merezi, baina bizitza holakoa da, eta bizitza bat udala guztanet, hau aprobetxatu beharko daula. Ezken nire lagun batek baina esan zuen, ke faena. Izan beharko genuke bakoetzak bi bizitza, bat ikasteko, beste bat bizitzeko. Zeona. Baina ez dakikun bat dan edo bazpare, inberko dugu ikasi eta bizi bila batean. Aldi berean, ez dago besterik. Orduan, animo. Animoak eta indarra, ez? Claro. Eta, noski, seguro nago, aulkian bizitzeagatik, anekdota farregarriak izan dituzula. Eta kontatuko diguzu bat emat. Nik uste da danetik egon da, ebai, jendea ez dalako bizi, jende asko bai, baina gehiengoa ez. Orduan, gauza asko daude,
ezagutzen ez dianak edo aurreritziak sortzen ditu. Orduan, komentario batzu, grazia egiten dizute. A ber, ez esan ezaren inoiz aprobetxatu egoeraz pixka. Ani bai. Osea, nik ezagutzen ditut. Badut harremana zuzenak Saskibaloi taldekoekin, gurpilaulkikoekin, eta niri kontatu izkiate bataia batzuk, ligatzeko ere erabili dituztenak, en plan, ai, mesedez lagundu kalea pasatzen, eta gero gai dira, igotzeko kotxe baten gainean aukiarekin. Edo komunera. Hori da. Konta, a ber, bota, atera trapuzarrak. Ligatzeko, ligatzeko, ja nahiko zaitasun badazkau. Zego, pilaukian daun pertsona bat edo nire bezalako goputz bat, ez da beste goputz bat bezain erakargarria igual, no? Gizarteak hori erakutzi digulako, ja esan digu, ze goputz dian politak, da zeintzuk ez dian. Zoritxarrez. Bai, zoritxarrez, hori ja oso buruan oso zartua daukau. Errotua dago ez da. Bai. Naudan, hori konpentsatzen saiatzeko, erabili zure trukoak. Konta, gongo dira trukoak. Ez dakit, hori lehen aipatu ez ez. Zuk zezan dezu? Kalea pasatzeko edo ez? Edo eskaloi bat igotzeko edo? Edo hitz egiteko hitzaki badakazu. Claro. Ze igual, sabes, autobusean, nonbait gustatu zaizu, ze esango diozu. Zi ez dezu ezagutzen. Oan, igual adezu asmatu laguntza behar dezula, dakin hitz egiten azteko. Bakatu, lagunduko diazu, ez dakit, zain, zinturoia ipintzen. Hemen dik ez, justo. Hori, berago. Ai, en fin. Ez que, bada, gainera, gai hori zuri bereziki gustatzen zaizu, hori esan didazu, ezta? Sexuaren gaia dela zuretzako favoritoa. Bai, gustatzen zait dalako hori gizarte oso sexualizatu batean gauelako eta danai erakatzen gaitulako eta bai, ez gaitasuna daukaun pertsonei askoetan kanpo uzten gaituztelako. Batez ere, erakaitasun hori ez daukalako eta ere bai, gure gaitasunak zalantzan jartzen dialako. Minusbaliana edan ezagutzen, ez da jakiten ere bai, sexua izan dezakegun edo ez. Ja. Hemen gaude esateko baiet. Izan dezakezuela. Zu jokorren parte izan nahi duzula. Eta nahi dugula, gaina. Hombre, claro. Aldegu nahi dugu eta probatu dezakezu. Orduan da, lehenengo jende asko esaten du. Ez que, inoizena izan gurpilauekian dago baitekin, digo, probatu. Horai, izan naiteke pertsona askoen lehen aldia. Dudi gabe, horrela da, eta... Lehen aldi bat izan naiz, askoentzako. Zu izan zara askorentzako lehen aldia diozu. Jo, pues primeran. Desbirgatu dituzu gurpilaulkiarekin, ez? Hori. Gaur ari da jartzen asuntoa pixka beroa, podcastean. Eta horrekin lotuta, antzerki obra bat egin duzue, Aitziberrekin batera, ezta, sex berdinak. Konta eguzu, enteratu naiz, 80 aulki, gurpilaulki jartzen dituzuela. Gutxiago. 60 edo. 60 gurpilaulki jartzen dituzuela publikoa bertan esertzeko. Bai. Eta ez da ohiko besaulkiak baizik eta gurpilaulkien esertzen dira. Konta eguzu pixkat. Bizkane pertsonaiarekin empatizatzeko edo nire lekuan ipintzeko. Gero egia da antzerki hori espektakulua egokitu dugu publiko gehiagok ere ikusi alizateko. Oan, iten honean antzerki areta handi baten, aurki batzuk igotzen ditugu estenatokira, dagoia bestaldean butaka daude. Formato originala da 60 aurki horiek. Zeona. Eta ze galdetu dira? Hori zer kontatzen den antzerki horreta bizkat dinamika zin den? Bi lagun, ezagutzen dira igogailu batean. Igogailua blokatuta gelditzen da, pasatu behar dute denbora denbora asko, odo txikiadan leku baten. Oan hitz egiten hasten dira, da ezagutzen. Hitz egiten da sexuai buruz, ametsei buruz, dana pixkat, baina batez ere, sexua eta
ez gaitasuna. Aha. Homosexualitatea ere bai. Zene pertsonaia da homosexuala eta itziberena bisexuala. Oan egia da, ez dela importantzi handirik ematen horrei, baina aipatzen da. Bai, zen horri gehitu behar diozu, gaur egun igual ezein beste, baina zailtasun estra bat, batzutan ligatzerak orduan, hor zaude zalantzarekin, eta izango da nire gustokoa, ez da izango, ni izango naiz bere gustokoa, ez naiz izango, ez? Askotan... Eta gai polemiko batzuk bai daude, Osa, nik uste interesante galitu dala. Emanaldi asko izan ditugu. Claro, baina horrengatik ez zizuten Goya eman. Goya eman zizuten La consagración de la primavera pelikulagatik. Konta iguzu pelikularekin eta nola zizen prozesu guztia pelikularekin. Gaina, hori kuriosoa da, zezberdinak antzelanan lantzen gainun minusbalea eta sexua, eta agertu zen proiektu hau pelikulana, eta gaia gutxi gora bera hori izan. Antzekoa. Oan, etapa baten gai hori tokatzen da, lantzea. Eta zure gai favoritoa denez ez? Bani pozik. Pozik? Goizan, pentsatuko dute enkasillatuta nagoela edo obsesionatuta beti sexuaz hitz egiten dezan, igual ja nahikoa. Goian ondoren ebai sortu zen polemikakin, esan, guain ikan ez dira enteratu, aitzakia segitzeko. Atera nahi duzu polemika hori? Gainera? Konta iguzu. Vale. Pelikula hitz egiten du beste gauzen artean, asistente sexualen gaiai buruz. Osa, lan sexuala, no? Eta Goiako diskursuan esanun, ene bai, ezkerane pertsonaiari darako sexu eskubideari eginiko keinu bat. Eta esanun, nosotros también existimos y nosotros también Eta momentuan ematen du gustatu zala nik esan dakoa, baina gero elkarrizketaren baten galetu ziaten nire iritzia sexu langileen inguruan, da nik hori defendatu egiten dut. Oban ja nire konta jende asko izan. Prostituzioaren alde defendatzen duzulako, ez? Batez ere feminismo atletik, edo feministak dianak dioten horiek. Nik esan, feminista nire banaiz. Baina, eta esan ziaten, baina insultatzen da dana, Bai. En plan, violatzailea, no seke, hori da emakumeen gorputzaz aprovechatzen, nik esan horako sexuagatik pagatu etela. Eta orduan esan diate, hori ez dala egiten emakumeekin, ze emakume, zinik eia naiz. Doan geia naizela jakintzuenean, ja isildu zian. Oan baien diskursua, pixkat nirea baino kojoago gelditu da. Zeberez, prostituzioan kontra baldin bat zaude, mutila diala jakin dezunean, zeatik ez duzu berdin defendatu ez? Bai, zergatik ez duzu... Hori. Gainera ateratzen. Egia da, gai komplexua dela, eta ikuspuntu oso desberdinak eta oso anitzak daudela horren inguruan. Bai, eta egia da, sexu lanetan edo prostituzioan adibidez, badagoela alde bat oso iluna, eta legala ez dena edo... Trata, ez? Bai, edo esplotazioa. Lehenko gunean entzun nuen? Nien nintzen hori buruz. Nien nintzen bi pertsona nagusien adostasun bat. Bati buruz. Nik sexu behar balin baduakat eta zuk hori eman nahi balin baduazu diruan truke, gure arteko gauza da. Ja. Bakizu tratan, entzuna dut, pertsonen tratan, hori gertatzen da asko prostituzioa, baina kasu honetan, gehien ematen den egoeran ez da prostituzioan, baizik eta nekazaritzan.
ekartzen dutela jendea lan egiteko, pues, zer dakite, marrubia jasotzeko, edo meloia jasotzeko, eta ekartzen dute jendea tratan, eta egoten dira oso baldintza desegokietan, oso egora desegokietan, eta askotan beti pentsatzen dugu ez, personen trata eta beti prostituziora jotzen duela, baina esparrurik handiena non gertatzen den, omen da nekazaritza. Eta gaina esplotazioa lan guztietan dago. Lan baldintza ez egokiak zain lekutan daude, hori esplotazioakin bukatzeko lanakin bukatu beharko genuke. Orduan lanik ez eginez eta kobratu, denok. Hori zango zen ideala, ez? Hori zaila, hori tixka zaila ikusten. Oporretan. Bada igual, prostituzioa dedikatzen nobait, ez du nahi beste lan batekin, igual hortan guztua dago. Oban nik uste pixkat buruak iriki beharko Genituzkela, ez da? Genituzkela. Andoni Sagasti beltza. Eta ez dakit. Euskara irakaslea Andoni Sagasti beltza izanako. Andoni! Andoni! Eta Maialen ere, eta Izaskun, izan dira gure ikastolako euskara irakasleak, eta... Danak. Agurtu bai. We love you! We love you! Eta... Aldatuko dugu pixka gaiz, ari oso serio jartzen eta guazen humorera pixka bat, ez? Vale. Hori ere gustatuko zaizu. Ez dakit fundamentuzko zeba esan deten, Bueno, ez dakit, nik uste du baietz. Esan ditugula fundamentuzko gauzak, bai. Hain zaiatzen nahi ze, baina gero... Bai. Fundamentua dago, nik uste du elkarrizketa momentuz ongi dala zuek, nola ikusten zuen? Bezala gero moztu. Gustarari zarete? Bai. Bezala gero zudana moztu eta pare bat ezalditan... Laburtuko dugu. Ja, eta. Hau doa pelo, odena, kenduko ditugu igual estulak eta olako gauzak, eta zerbait baldin badago ere, kendu ezakego ikusiko dugu. Guillermo, si hay algo que baldin badago zerbait, kenduko dugu. Nik beste elkaizketatan bide bak ikusiko ditut. Osongi. Eta nirea igual aparte gutziko, Ez duzu ikusiko zurea. Nik uste azkenean igual bai baina. Seguro bai. Ez beti tentazioa, zen ni ikusten nahi zenean, eta gustatzen. Baina normalan inorri, eta zure ahotsa propioa grabatzen duzunean, edo ikusten zarenean ere, ni badakit hemen badaudela batzuk kamaran agertzeko, ez da labiz, ez egela bat ere gustatzen. Apar, banaroa, ez duzen ezagertu nahi, pues esango duzure izena. Lotxa bizka pasatzeko. Nik esan, ez ez ikusiko, baina gero tentazioa, ze igual usten una baina hobeto gelditu da, eta ikustea ez dala ingaizki gelditu bai, lasaitasuna ematen du. Oso ongeria geratzen, benetan. Mila esker. Bai. Jo, bezago pixkat humorera, ez? Zure giltzarria dela esan duzu beti humorea. Eta nolabait zuretzako gakoa, ez da? Lanean erabiltzen duzu, eta bizitzan ere, eta konta eguzu, badakigu persona oso humoretsua zarela, baina ez da erreza, nik uste dut monologo bat edo bakarrizketa bat prestatzea oso komplikatua da. Eta uste dut gag komikoak prestatzerako orduan, prozesu bat dagoela, eta lortu behar duzula engantzatzea gag komiko horiekin, ez? Da lan bastante zaila. Nola egiten zu prestaketa hori, eta nola txiste horiek nondik zuk idazten dituzu, idazten dizkizute? Ni humore beltza asko guzan zait, orduan, nire buruaz, nire egoeraz para egitea laguntzen dit. Eta nola, igual, txiste asko publikoak ez du espero, no? Zeberez, minus baliai buruz hitz egiteko asko daude egoera zailak, o tristeak, zerbait gogorra. Orduan, zerbait oso beltza ganean, kolore pixkat ematen diozu, da, Ja, beste itxura badez. Beste impactu badaka. Oso, ben kolorestatua gaude. Bai, oso polita. Bai. Eta orduan nik hori erabiltzen dut. Ze ongi. Nik idatzi ditut monologo bat baino gehiago, baina batek funtzionatu du bereziki. Izena du tokezito minus. Tokezito minus. Eta euskeraz ere bai eginet minus ukitua. Minus ukitua. Baina horrek bereziki funtzionatu du balako oso benetakoa. Zure barrenetik ateratakoa, ez? Nire egoeraz egiten, minus baliai buruz, behan abantaiai buruz hitz egiten. Hor lehenengo, ez dakite izan zen lehenengo aldia, baina zure lehenengo bakarrizketak barre librea programan, ez? Gertatu ziren. Ez, lehenago. Lehenago izan zenituen. Lehenago. Barre libreak eman zen aukera, hori telebistan
erakusteko. Erabiltzeko, bai. Egia bakarako bakarrizketak oso mozak zian. 5 minutukoak edo ban, bai, hori... Hartu zen oberena, ez? Zure gajo berenak eta... Bai, oberena edo. Osongi. Pasako gara publikoaren galderetara, bale? Baditugulako galderak, eta baditugu ikasle batzuk hemen, aurkeztuko dutenak haien burua, eta mikroa hartuko duzu, mesez? Eta kontatuko diguzue? Venga, abeste galdera ditugun, aurkeztu du norberak berea, galdera esan baino lehen. Bale, ni Norakara naiz, eta lanai dagokionez zertan uste duzu kaltetu edo laguntzen zaituela zure goerak? Kaltetu eta? Edo laguntzen. Bueno, kaltetu, pertsonaia asko ez daude nire goera fizikoakin. Oban, igual egon daitezke, baina igual zuzenariak eta gidoilariak ez dute imaginatu pertsonaia hori egon daitekela esei eta horki baten. Oan, txip aldaketa hori egitea komeni da. Aidiozu zuzendariei, askotan? Bai. Ez dutela aurre ikusten idazte dute pertsonaia bat, eta momentu baten ez dute, ostras, zergatik ezin dago, ne? Claro. Zer nintaz gogoratzen dira bakaikan gidoian ipintzen bali badu diskapazida edo gupia aurkian doa. Eta hor kaltetzen zaitu. Hor pixkat bai, zer ez dute imaginatu zu bezalako pertsona bat izan daitekeenik. Eta lagundu, horako pertsonaia da honean, ebai aktore gutxiago daude ni bezala, nire goera fizikoakin. Oban, horako pertsonaia da honean, gogoratzen dira niraz igual. Kastinak errazagoak dira, ez igual? Igual, bai, ez dakit. Pasatzen dituzu kastinak normalan edo? Bai. Baina asko ez egin kastina asko, Egia da, konsagrazioan dira primera pelikulagatik, bai, egin ondo juntzitzaian. Hombre, goi irabazi dazu. Ez dira gutxi egin ditut. Osongi. Beste galdera bat. Venga, zertu gortik. Ni naia naiz eta nire galdera da zer izan da gehien gustatu zaizuna pelikula grabatzean. Hori pixka zaila da, Zer izango nuke. Ezke pelikula gidoia irakurri nun momentuan, ikusi nun pertsonaiak etanik antza ondia daukagula. Orduan, ni sentitu nun nik egin badet hori. Igual, kastina jungo naiz, da ez dakit ni aukeratuko nauten edo ez, baina ni badakit berez ni naizela hori. Ze poza baiezko ematen dizuten momentuan, ez? Bai. Gaina pixkat puntillo txulita bat eman nion, ze galdetu zinbehin zuzenariak kastinan. ¿Cómo te has sentido? Esan nion. Yo creo que hoy lo he hecho un poco mejor que ayer. Y luego ya cuando me cojáis para la película, lo voy a hacer súper bien. Nik uste nun egingo zuela, baina... Eta goia. Geldiu zan pixka deskolokatuta, como he oído bien. Esan du cuando me cojáis para la película. Bai. No, aizu. Ikusteko bintzen nik ni segun neola. Ze ona. Nik izan da nula. Ze ongi. Ainara? Ni Aina Txapelen naiz, eta dakizunez guk hemen musikal bat egiten dugu. Eta antzesteaz gain, abesteko edo igual gurpion aurkean dantzatzeko gogoak sartu zaizkizun noiz bait. Nei bai. Nei abestea asko gustatuko litzaiake, baina ez dakat ahotsa. Behintzat ez desafinatzen ez, hori badakit, behintzat belarria gehiago dakat ahotsa baino. Asko gustatuko litzaiake abestea, ondo ematen dit inbiri bat. Bai. Baina hori praktika da, Igual landu daiteke, Belarri, bai asko landu daiteke. Belarria zailagoa da lantzea, eta landu daiteke ala ere, baina behar dira urte gehiago. Baina kantatzea, kantora puntatu eta... Bale. Dantzak inbidia gutxiago ematen, ze igual egian
mugikortasun arazoengatik mugitze kontuak pereza gehiago ematen dit. Baina bai, minusbalia ez izan da, zoragarria izango da dantza egitea eta nahi bezala mugitzea. Bueno, eta badago jendea bai, aurkiakin egiten duna dantza. De hecho, orain, Wicked pelikula estrenatu berri da, orain dela gutxi. Zer pelikula? Wicked. Vale. Musikal bat, eta bertan badago pertsonaia bat gurpilaulkian dagoena, eta hartu dute koreografo bat espertoa gurpilaulkian koreografiak prestatzen. Badagolako jendea horretan espezializatua. Begira, nitxo berezia ez, baina badago, eta existitzen da. Bai. Eta dago jendea, gratiozkoa da. Jendea nahi du motivatu ni bezalako jendea gauzak egitea, ez? Egiten ez kirolaganik ez. Badago kirol egokitua, baina ez den nahi. Ez gustatzen? Claro. Lehen etortzen sudokuak ez ezki gustatzen? Claro, eta egiten ez du dantza ez, baina badago dantza egiten du jendea aurkiarekin, bai oso ondo, eta badago ahoarekin pintatzen du jendea, nik ez eman tentazio hori. Ez duzu gustoko eta ez da? Beste gauza batzuk, bale? Ze ongi. Norberari gustatzen zaio, zuri holtza gainean egota gustatzen zaizu, ez? Bai. Eta gero nik aprovechatzen ere bain ere egoera, bueno, berez, hau aktore askok esaten dute, gustatzen zaie lana, aktore lana, ematen direlako aukera beste pertsonaia batzuk izateko. Lanei pixka kontakoa. Aprovechatzen estenatokian ni izateko, ze igual kalean ez dizuten begiratzen, horretzea hain interesgarria edo ez dakit, baina estenatokian ja kasu fokoa, mikrofonua. Begirada guztiak zure ganabaz. Idio, guain jakingo dezute. Hau naiz ni. Nola sentitzen nahi zen. Ze ongi, oso ongi, iruditzen zait primeran. Ole, zugatik. Bueno, igual egin beharko lan oso potente bat, ja geho handik aurrea, beste nobait izan ale izateko. Guain izaiatzen naiz, nire personaje, nire ikutu bat ematen. Dudik gabe, hola izan behar da ez. Bueno, jarraitzen dugu eta ja bukatzen gaude, poliki-poliki, eta galdetuko dizut, gonbidatu guzti galdetzen diegun galdera bat. Eta da, zein den zure jaso momentua. Jaso momentua da, zure bizitzan gordeta jasota duzun momentutxo berezi bat, edo eguneroko momentu bat, zuretzako berezia dena. Ez dakit, momentu asko. Eman pista bat. Adibidez goizeko kafe hori, edo bizitzan zure aita edo zure amarekin egin duzun momentu jarduera konkretu bat, edo ez dakit zerbait duzuna gordeta hor barruan, ez gizu hau etzaita aztuko. Goizeko kafea ez. Zenei gozaltzea ez gustatzen, eta kafea ez, baina momentu politak ezke asko, momentu asko lagunekin. Badakit, egia da jende asko gelditzen lagun kuadrilla batekin, kalean, zerbeza batzuk hartzeko, ni ez zait gustatzen. Zeberez, kuadrilla ez inoiz auki lagun talde bat. Juden nintzen kalea da egoten nintzen, guain honekin, geho beste batekin, geho mega juntando, no? De todos y de ninguno, ez? Bai, hori da. Ni libre, atean zen nintzen. Dagoen gustatzen zait asko gelditzea nire etxean. Oda, jendea bisitan ekai nire etxea. Eta ez jende asko, Gara, gainera zu orain dela gutxi independizatu zara. Bai. Odan guai da hori inbitatu lagunak, baina ez 5 lagun ja asko da, Gara, eski banaka... Bizitzen ari zara orain momentu hori, non, zuk etxe berria erosten duzun, eta ja, batean ez dituzu gurasoak hor, telmo bestea, eta egin dezakezu nahi duzun momentuan, eta nahi duzun personarekin. Ez? Ordan da momentu... Oso polita da. Bai, ordan nire plana hori da. Jendia, gonbidatu nire etxea, baina lagun bat, beste lagun baten beste bat. Osa, jende asko biltzen ganean, igual, ezin dezu denekin lasai hitzein. Ja, atenditu berrezala. Hobeto da,
espazio txikian eta... Pertsona bakoitzai bere denbora eskaini. Primeran. Eta guri ari zara eskaintzen oso ongi, zure denbora. Eskerrik asko, zuei. Eta bukatzeko, Telmo, 10 galdera azkar, bale? Hola, pikadito, erantzuteko, bai? Vale. Venga. Ai, que nervios. Antzerkia la zinema? Antzerkia. Bakarrizketa, ala antzerkia? Antzerkia. Inspirazio iturri bat? Nire izeba, Elena. Zure antzeslanik edo proiekturik kutxunena? Striptease antzeslana. Striptease antzeslana. Eszenatokira igo aurretik zure rutinak edo superstizioak? Ez. Ez dauzkazu. Bueno, errutina ura pixkatera ondaz pare hidratatua egoteko. Eta listo. Ya está. Euskal Herrian antzestu nahi zenukeen leku bereziren bat? Ai, ez dakit. Antzokiren bat edo... Zumaiako Aita Meriaretoan. Egin duzu? Egin ez, baina antzelan ez. Ez, enaiz igo lan bat, igual elkarrizketa bat edo egin izanet. Eta bakarrizketa bat ere bai. Baina... Antzeslanik ez. Pendiente da katori. Oso ongi. Aretotik, Zumaiatik, zure herritik deitzen bazaituzte. Hori, ezke Zumaian egin dugu, baina izan areto horretan, orban. Oso ongi. Pertsonaia baten azalean jarri barko bazina, nor gustatuko litzai dizuke izatea? Vilma Picapiedra. Vaya giro. Bakizuen orden Vilma Picapiedra? Los Picapiedra bakizuen hortzu diren? Pues Vilma da. Pedro Picapiedraren. Oso ona. Zure bizitzako une bat? Goya saria. Goya saria. Eta esaldi bat? Y como no sabía que era imposible, lo hizo. Ze ona. Telmo hitz batean. Bakaek. Izan daiteke 3, 4 esan daitezke. Joder. Spice. Spice? Spice Boy. Spice Boy. Ze ona. Oso ona. Joder, pues... Pixka txorba nahiz, da orduan, elkarrizketa askotan gauza berdinak kontatu ditut. Lasai. Ezke, berez nahi naiz, orduan, errepikatzen naiz gauza askotan. Denok errepikatzen gara, bizitzarekin. Vale. Eta elkarrizketa hori bukaera emango diogu gure Spice Boy honekin. Vale. Eskerrik asko, Telmo. Hola, bukatuko dugu. Bai, zure burua definitzen. Bukara, guai zetoela. Bukara, guaiago Spice Boy bat zarela izatea baino. Aizu, hauek nahiko lukete Spice Girls batzuk izatea, batzuk. Bueno, baten bat igual... Igual badia, pixka. Spice Girls igual badira, baina horredik ez dute deskubritu. Edo bai, ez dakigu. Eskerrik asko, Telmo, gurira tortzeagatik. Zuen mila eske. Zuri bihotzez benetan Donostitik Iruñeraino etortzeagatik izan da plazer bat. Zu jaso ikastolan izatea, gure podcastean, eta nahi duzun arte. Vale. Entoiko naiz, Hombre! Oso ongi, pues mi esker. Nik gustura bai, zuekin nagolako, Pues primero. Nire buruakin ez. Zure buruakin ez zara gatu gustura? Nire buruakin, behin bakizu, pelikulan, nire gabaketa eguna bukatu zianean, egin ziaten elkarrizketa moduko gona izutelako hartu aktore bakoitzan esaldi batzu, esperientzia noa izan zen. Emozionatu nintzen, zehazin nintzen hitz egiten nola nire buruazko epaitzeneten. Negarrez. Zeuen kamarakin grabatzen, ez nituen ezagutzen. Da zan como etzekiten nola... Ireki zeinen mapatean, ez? Bai. Joder,
Zeona. Oda, eske nik ezin da disimulatzen saiatzen ez, baina ni nega ezazten bali nahi du. Hasi nintzen pixkat, ne ez gustatzen biktima izatea baina emozionatzen bali naiz, da gaina nola oso majua zian, sentitu, ai, que bien, behintzat entzuten nauteta. Pues bai, eske oso diskurso interesgarria daukazu. Eta... Hori, eske gustatuko litzake buruan azkaren ideiak ondo ordenatu lan baten hori islatzeko, da hori ja esan beharrekoak ondo pentsatu, no? Hitz egokiak erabilita, un lío. Ja, hori denborarekin. Ezke naiz oso exhibizionista. Zeberez... Exhibizionista esan duzu? Nahi. Ezke berez nire pertsona guztien gustatzen zaitena da fizikoa. Da ikusten den gauzak. Oan esate, jake guztien gustatzen zaian gauza ikusi dezuten, beta ikusi ere bai ikusten ez dan hori. Erakutsiko dizuet, ez? Oan da, demora osoan, dakat beharra erakusteko bagutik nolakoa nahi zen, pa konbentzar un poco. Bueno, izu, Elmo, guapo etorri zala gainera gaur, elegante. Pentsatuko da, holako lan bat egiten detenean, etorriko naiz, bale? Perfecto, eta kontatuko diguzu eta irekiko zara. Biluztuko naiz. Osongi. Primeran, iruditzen zait. Osongi, posau bonus track bezala, izango dugu gaur bonus track berezia gaurko podcastean.